Izara zuri eta urdin argien artean esnatu nintzen. Alde batean monitore bat, bestean kako batetik zintzilik, poltsa garden bat, sudurrean hodiak, eta ni horri guzti horri konektaturik. Ingurura begirada bat bota nuen, baina ez zegoen inor. Armairu estu bat, aulki bat, gortina xume bat. Ezkerraldean, korridorerako atea, erdi irekita. Ahotsak sumatu nituen. Gaur edo bihar hobera egitea espero dugu. Botikek beren efektu egin beharko lukete, eta hidratazio eta oxigenoa ezinbestekoak dira. Ongi da, itxaron egingo dugu orduan, eskerrik asko. Atea irekitzen ari zela ikusi nuenean, begiak itxi nituen beldurraren beldurrez. Nire alboko aulkia mugitu zela sumatu nuen. Ezkerreko eskua ferekatu zidan norbaitek, eta ipuin bat kontatzen hasi zen. Bazen behin, 11 urteko mutiko bat, Peru izenekoa. Mutiko ausart eta kementsua. Fisikoki argale eta ahul samarra zirudien arren, aski indartsua. Egun batean, gaitzorik jarritzen, eta inork ez zekien zergaitik. Munduko medikurik onenak etorri ziren Peru ikustera, baina zer zeukan asmatu ezinik, bere bidetik itzultzen ziren. Polikilitizia dauka, esaten zuen batek, eta pilula gorriak ematen zizkion, baina alferrik. Zakalarta da dauka, esaten zuen beste batek, eta jarabe hori urdin mingotz bat ematen zion, alferrik ura ere. Leperrerea dauka, beste batek, eta tanta moreak botatzen zizkion begietan eta belarrietan. Guztiak alferrik. Peru gero eta eskasago, gero eta zurbilago, gero eta zimelago zijoan eta, horrenbestez, denak jarri ziren okerrenean. Herriko apaiz ere pasatu zen etxetik, bada espada. Egun batean, ehorzlea Peruren neurriak hartzera etorri orduko, aspaldiko lagun bat agertu zitzaion. Peruren desgraziaren berri izan, larritu, eta azken agurra ematera etortzeko den utzi zuen aspaldiko lagun bat. Bere ondoan eseri, eskutik heldu, eta ipuinak kontatzen hasi zitzaion. Ipuinak eta historiak kontatzen etengabe. Batzuetan, alegiazkoak, beste batzuetan, barregurazkoak, eta beste batzuetan, maitasunezkoak. Honela gau eta egun eta gau, historio misterio. Apurka, Peruren kolore zurbila desagertzen hasi zen. Matraiak gorritzen eta bekokiko zimurrak leuntzen. Peru osatzen hasia zen, eta halako batean esnatu egin zen. Amona isildu egin zen. 1, 2, 3, 4, 5 segundo. Eta nik ipuinaren amaiera jakin nahi nuen. 6, 7, 8, 9, begiak ireki nituen, eta antxe ikusi nituen aita eta ama. Biak niri begira. Irribarretsu. Biak elkarrekin. Bigarrenez, aspaldiko partez. Eta Amona Luisita, Mikelen bila joan da eskolara oraintxe bertan.